Arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin, ongi etorriak Mondragon Unibertsitatearen kolaborategiko lehenengo webinar honetara. Webinarra oraintxe bertan lauretan puntuan hasten da eta 5 minutu gehiagotan onartuko ditugu parte hartzaileak, baina bestelaia jarraian hitzaldiarekin hasiko gara. Esaten nizuen bezala, gaur kolaborategiko lehenengo webinarra da eta saio honetan Itziar García Blázquez izango dugu hizlari. DeepCom Edu ereduari buruz hitz egiten. Itziar Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko doktoretza ikaslea da. Kompetentzia digitaletan eta teknologia ezberdinetan oso interesatua eta horrekin zerikusia duten ikerketetan ari da gaur egun buru belarri eta aipatutako eredua azalduko digu. Itziarri hitza eman baino lehenago, bai azaldu nahiko nuke gaurko saioari buruzko argibide txiki batzuk. Itziarrek 21 minututako azalpena emango digu, eta jarraian galderen eta erantzunerako tarte bat izango dugu. Amaieran, zuen pantailetan txat bat izango duzue ikusgarri, eta bertan egin ahal izango dituzue Itziarrek erantzun nahi dituzuen galdera horiek. Amaieran beraz, galdera guztietatik 4-5 aukeratuko ditugu galderarik balego behintzat eta horiei erantzuna emango die Itziarrek. Beraz, nire aldetik besterik ez eta Itziarri hitza ematen diot. Arratsaldeon denoi. Eta bueno, lehenik eta behin ongi etorri danoi lehenengo webinar errontara, eta eskerrik asko. Gaur DeepCom Edu markua eredua landuko du. Zertzela batzuk izango dira bakarrik. Oso gainetik, baina bai uste dut hezkuntza munduan gabitzen hezitzaile pertsona edo komunitatea zabalduta duen eredua dela, eta orduan gaur ikusiku zeintzu dian oinarriak. Hasteko, zer da DeepCom Edua, ez? DeepCom Edua Europako komisioak oin gutxi eteratako marko bada, nun irakasleen gaitasun digitalerako esparru bat markaitzen dauen, baina esan beharra dau, ez dela beti esaten dauena egin behar. Egokitzeko aukera emuten dauela, hor da oso eredu zabala da. Bale? Bai dau, zentrauta hezkuntzan, irakasleengan eta ikasleengan. Baina zer da benetan DeepCom Edua, ez? DeepCom Eduak zasketan txu irakasleak eduki biharko lekeen konpetentziak edo gaitasunak. Oinarrizko gaitasun honek 22 gaitasun dira eta 6 esparru ezberdinetan banatuta dauz. Eta hemen ikusten duzuen mura, hemendik, lotura egiten dira konpetentzien artean. Ados, gaur ez du lotura horrek ikusiko, baizik eta eremu bakoitzean dagoen zuen konpetentzia horren gaineko lanketa bat ingo, o azalpen bat. Aurretik izan dut duten mura, nik uste dut DeepCom Eduak edo edozein marko europarrak oin arte bentsat ni lan dut jutenak, komentze digitala iraokizunaz, oso argi izaten da, bakoitzak bere testu ingurura eta bere helburutara ber definitu beharko lekela markua. Hau da, eurak proposamen bat egin dabe, eta ez daku guk zetan gure eremura eurak esandako dana eta eurak esandako mura inbiar. Ez da berdin izango Norvegiako herrialde bat, Afrikako bat, edo eskoriatza beha, ez? Ez da iguala izango goi hezkuntza, lanbide heziketa, lehen hezkuntza, edo etapa desberdinak, ez? Hor bai zehaztu biako eke irakasle bakoitzak
eta ikasleak ze konbentzio eduki beharko leken. Hori bakoitza eta bere ikastetxeak beak be defini beharko leke, ze danak ez dakugu ez baliabide igualak, ez konbentzio igualak dana iteko. Beraz, zeintzu dian eremu eta gaitasun honek. Lehenengo eremua da konpromiso profesionala, eta konpromiso profesional hau lau zatitzen banaketan da, baina, bueno, generalian, irakaslian, o irakasliak teknologia digitalak erabiltzeko, eta hauen bitartez komunitateko partaidekin haude izan ikasle, irakasle, guraso, komunitate osoekin komuniketiko gaitasuna da. Gaur egun, adibidez, gaur, webinarra biteko, teknologia baltzen gabitz, eta honi esker, hau aurrera eta geike. Ez gauz, ez espazio, ez denbora, mo, denbora bai igualian gauz, baina ez espazio igualian ez gauz, baina hau, gero grabagoa izango danez, beste pertsonate, beste momentu baten ikusi gal izango hau. Ordan, teknologian bitxartez, permitin dozkuna da, beste leku batzutara aietia ez. Gure esparruan, gure eremu txikinan, ez gineke aiauko. Orduan, hor lausati horreiten ikusi zekin mugura, egon gulitzake lehenengo antolamendut maiakako komunikazioa, gaur ikin gaitzen adibidez, lankidetza profesionalerako, gogoetan oinarritutako jardunbidea eta etengabeko garapen profesional digitala. Nek izango liake oso era laburrian, konpromiso profesionali dagozkizion konbentzia. Eixa da, lanbide garapenerako eta erakundien eta irakaskuntzan onurarako eta berrikuntzarako erabilgarri zadala konbentzia. Urrengo konbentzia, baliabe digitalek izango liake, eta baliabe digitala edako izinez, esateko, ba, gaur egun ez, bi zertzela da txiki, ba, gaur egun baliabideak mila dauz, ez duzetan dana jakin behar, argi euki biako gekena, izan biako litzake, zetarako, noiz, zeinekin, ze testu ingurutan, ordan, gaur egungo irakaslean erronka nagusiteko da, balia digital horren kudeaketa. Hau da, esaten da askotan content curator, baina hori da edukian iteko, kudeaketa iteko, baina kasu honetan da teknologia ezberdinen kudeaketa. Gauza berdinak iteko mila teknologia dauz, baina jakin bihu zetarako gudu. Teknologia sekula elitzak izan biako helburua. Baliabidea baiziko tresna edo transmisoria. Baina sekula helburu. Teknologia baltia sekula ez da helburu guretza bentzat. Eta ikusi gehiago mura, segunda zein dan helburua eta ze ere mutan ebali bihun, ba, balia digitalak aukeratu beharko txu, edo ez. Segunda ze plantean dutan gauzen, batzutan samurra izaleke arkatza eta papela, edo samurra izaleke balia digital bat. Hori bakoitzan gomendutzen arabera. Esan du, lehen esan du mura, irakasle bakoitzak ez dako zetan 22 konbentzio honek garatu. Bigarren izango litzake, baliabe digitalak sortuta moldatzia, honek segura da esatia. Ze hirugarren egin oso urrengo eremuakin oso lotuta dago, ez? Azkenean, irakasliok askotan beste batzun lana hartu eta moldatu egiten du. Hor sartuko litzake bai, lizentziak zeintzu dian, eta baita sartuko litzake open resources, ez? Materiala didaktiko zen abierto, oinetxat etorriko izena zela da, baina, bueno, zabalik eukia, ez? Komunidei zabalik, borka azkenean guk guri balizo dozkuna, beste pertsonati balizo balizo, eta lasai, parte gatu behike. Gaur egunean ez tegiz esentzu dakon, jakintza gordetzia, mundu geroz eta sozial eta ireki xau baten, jakintza bakoitzak berian eukitia niretako bentzat ez dago
zentzunik, orduan, baliabideak gero eta opena izateak danondako hobe. Hirugarrena hasieratik esan dutuna, ez? Balio digitala kudeatu, babestu eta partekatzea, ez? Azkenean nik ezagutan bot tresna bat, nire funtziona doztana, nire kasuan, doktoretzako aurkezpen bat itxeko, besten bati balizio izan basau, ba, behitu, erakusten du, eta bakoitza gero bere testu inguru eroaten badau, perfecto. Hirugarren eremua izango ditzake irakaskuntza eta ikaskuntza arlua. Eta hemen lau eremu lau konbentzia desberdin dauz, bat izango litzakena irakaskuntza, ez? Ba, gaur egunean gure jardute horretan eixa da gaur egun metodologia asko eta asko adibidez Flip Classroom esaterako teknologia oso erabiligarria dela, bai umiak edo ikasleak etxien ikusten dauriako bideoak edo edozein material, eta teknologia hortarako da facilitador, esan da, ez, bideratzailea da. Orientara sinorako, ba, azkenean be, dano be, irakaslea gaur egun ez talako irakaslea, ez, bakarrik. Gaur egun irakaslea ikertzailea da, bideratzailea da, kudeatzailea da. Beraz, teknologiak hau egiten errazketa mozkoa, ba, primera. Eta azkenengo bisak, elkarren ikastea eta ikaskuntza autorregulazioarako, nik uste dut gaur egunean, adibidez, elkarren ikastea, webinarra aukera bada, askotan ebalten den Google Docs o Google partekatzen den txostenak elkarrekin ikasteko baliabide izaleizke. Twitter bera be, elkarrekin ikasteko baliabide bada. Eta autorregularizirako be adibidez hor sartuko ditzake ba, Moodle-a, ez? Ariketa bat inostian guk esaten bat xau aktibau deixen beste ariketa bat. Azkenian guk autorregula egiten du, ez? Ez duzu nire niten oso bozu lortzen helburu batzuk, ez da best urrengo ariketi aktibuko. Hori Moodle-ak adibidez gaur egun permitien dau. Orduan, kontuan hartu biako eke, teknologiak ze puntuta erte, baliagarri ze izan diken olako gauzak iteko, ez? Eta nik uste dut, bintzat gaurko webinarrak balizu bideola, hausnarketa bat egiteko, honen inguruan. Bueno, laugarren eremua ebaluazioa izango litzake, eta ebaluazio honetan, ni seguru nago, danok Kahoot, edo Flickr, edo Socrative, olako teknologian bat erabiliko zebeia, eta ez bozu erabili, ba, ontsi esaten dut. Egisa da, Kahootek adibidez, kamifikazio puntua badakola, baina balizio izan leke gure ikasleak ikasi duen jakiteko, ez? Esaten dut, neo teknologia, baina guzti duzuen mure, ez dut bat bakarrik esan, hiru esan dut, eta kiso badauz helburu desberdinekin, eta gero gainera baliabide desberdinekin, ez? Adibidez, emaitzak Excelien deskarga olezke, eta horrekin gero egin gike ikasle bakoitza ebalua, ez? Orduan, egisa da, ebaluazioa beti kritikoa izaten dela, eta lehen esan dut demora, igual, asko zamurra da, ebaluazioa boligrafo eta paperien itea, beti be, klaru izan da, zeinan helburua, zeinan, eta helburu hori lortzeko, ze metodologia ebalikun, ez? Beti da, helburu teok aztegia, ze helburu. Helburu hori gero, zela ebaluauku, ez? Eta ebaluetiko, ba, adibidez teknologiak, ebaluazio estrategia desberdinak sortzea eruaten gau, bai ala bai. Eta teknologiak hortarako edabilgarriak izaleizki. Eta frogak aztertzea, eta feedback eta plan gintza, nik uste da teknologiak hortan askoz, askoz asko errezken duzkula lana, ez? Azkenian teknologiak automatizau egin duzku lan hori, edo automatizau ileke,
Baina gero, pertsoniak jakin beharko leke makin horrek tratautako datuak interpretatzen, ez? Hortan datza konbedentziak. Azkenean, nik jaren eke teknologiai lan egiten, baina gero ni gai izan minaiz hori interpretatzeko, ez? Eta urrengo ikasleen alduntze izango litzake. Zatik, ba, hasieratik izan duten mura ez, ditko medua eskuntzara begirako Europako marko bada, referentziazko marko bada, eta interaktu egin dugu irakasleak eta ikasleak. Eta hemen ba, ikasleen alduntzia ez. Azkenean teknologiak gaur egun, hor ingles ez da hau jarrita, nik uste danok gai gariela hori ulerketako ez. Azkenean, albidetzen dago, edo albidetu biako leke, anistazun, funtzional, pertsona mota ezberdin, danera aieteko. Bai? Eta hori lehen, adibidez etzan pasaien, ez? Eta teknologiak lagungarriak izalizke hortarako. Eta jakin beharko geike ikasle bakoitzari ikasketa prozesua alik eta personalizagoa izaten, ez? Ba, azkenean aniztasun funtzionalakoak euran bereizgarrixadako eta jakin beharko geike eurari erantzun bat emuten. Hortan sartuko ditzake bai, desberdintzea eta personalizatzea eta ikasleen partaidetza aktiboa. Bueno, hortarako partaidetza aktiborako jakin beharko geike ze eremutan, ze teknologia, ze baliabide erabiltzen dagoen ikasleak, ez? Ikasleak seguru nau ez dela igual sentiuko WhatsAppa edo bere sare sozialak ebalten bere esparru pertsonalian edo esparru ikasketa esparruan, ez? Ordan jakin beharko oso ondo jakiten eta desberdinetan ze teknologiak balizuko aldauen ikasleen partaitza aktiboa bultzatzeko, ez? Baita egoleke, mudelan forua jarri eta derrigorketia bi komente isoitea. Horrek zentzua dako, niretako ez, baina, bueno, balia behi da. Jakimeako geke, bultzaketan komente iso benetan esanguratsuak iteko, ez? Eta azkenia, izango litzake, ikasleen gaitasun digitalak sustaketia, ez? Eta hau dator Europako Komisioa 2013an sortutako DigCom markotik. DigCom markua da iritar danan konpetentzia digitala definitzen dagoen marko bat. Marko bat lehen esandako modura nun bakoitza bere testuinguru eta helburutara moldagarria da. Eta hemen ikusi zeike ze hau nire tesisan lantzen nabil, batez bigarren mailako ikasleekin, bigarren hezkuntzako mailako ikasleekin, eta hemen definizioak apur bat aldatu egiten dira, ez? Lehenengoa izango litzake alfabetatzen mediaketikoa eta informazioa arlokoa hau da. Zela topein du informazioa, zela kudeatzen du informazioa, zela gordetzen du informazio hori, benetan informazio hori reala dan edo ez, ze puntute arte fidagarria dan, nuntu pairen duen, zeintzu dian balioideak, zela gorde. Eta, gero, informazio horren tanakin, ze gaur egunien dagoen informazio kantitatea brutala da, hori zela gordeten duen, eta benetan, content curator hori, ez, informazio kudeatzea da gure ikasleak eta edozein herritarrek garatu beharreko komentzea. Bigarrena izango litzake komunikazio eta lehankidetza digitala, danok ebatzen du edozein sare sozial, lanak egiten du gizuiten erramintiak ebaliz, edo beste erramintia batzuk. Ezkenen, hortara, asko zoituta gauz izango litzake ze maiatan egiten duen, ez? Eta ondo egiten duen, ez? Hirugarren izango litzake eduki digitala sortzea, eta eduki digital horrek albideketan dozkue, pertsona ezberdinetara aietia, lehen esan duten moduan, izan funtzionakoen pertsonai aietia, edozein ere mutako pertsonari, edozein hizkuntzatako pertsonari adibidez, eta mundu zabalera irekia guk sortutako hori. Erabidea arduratsua izango litzake, segurtasuna natala izango litzakena,
Eta ba, lehen komenta duten, ez, guk sortzen duen hori, edo beste atzuk sortzen dagoen edukia, izan argazki, aurkezpen, ba, kontuan hartu behar du, ze lizentzia dako, ez, askotan behitu bestu iren, hartzen du argazki bat Google-etik adibidez, beste bilatzaile atzu gaita dauz, eh? DuckDuckGo edo, baina, normalian Google-etik hartzen du, eta ez du filtrua jarten argazki horreik lizentzian, ez? Askotan hartzen du, eta baina ez daku permisoik hortak ordan. Zela jokatu baizarian, hau dana sartuko litzake erabila arduratxu ontan. Eta balio digitalen bidez arazoa konpontziaz, ba, hau izango litzake arazoen ebazpena, ez betikoa, baina teknologia baliz. Eta, hola, labur bukaketako, konbentzia, hogeita bi konbentzia honek, dakoi, sortzi maila, sei maila barkatu. Sei maila, eta azten da, kontzientzia hartzeetik, eta gero horrik ikusten duzuen mugura, prozesu bat egin dago, ez? Kontuan hartu, ez dula komentzatzen denak garatu behar, baina, bueno, kontzientzia eukinen mugu, ba, nahiko izango ditzake, baina, bueno, horrik ikusten duzu, ez zela faten da, ez? Eta azkenengo adibidez bi isek izango liake, ba, lidergo eukiko lekena, eta esaten duzuna, ba, zalantza dago, ba, pertsona horren gana joko, ez? Beti da, el lider, oza, badakitzuna hori. Baina, bestetik be ikasi ikiena. Eta nire aldetik, beste zerrez, bat emate galderak edutu baleu, aurrera. Ezkerrik asko Itziar, denboran baino lehenago gainera bukatuta, uste dut azalpena argia izan dela. Txat bat jarri dizuegu eskura, nahi badaitzuzue zuen galderak Itziarri egin, norberak egiten dituen galderak bakarrik ikusiko ditu panel horretan, baina ba, Itziarrek eta guk danak ikusiko ditugu amaieran erantzun ahal izateko. Beraz, minutu pare bat emango dizkizuegu horretarako, zuen galderak bertan idazteko, mesedez. Beno, bai sortu dira galdera batzuk, beraz, sartu diran ordenean galderak egiten joango gara. Itziar, bai galdetzen digute adibidez, ea zure ustez zein den gaur egungo eskoletako egoera. Erantzun ahalko zenuke mesedez galdera hori? Bai, bai. Bai, bai. A ber, nik nire iritzi pertsona emungotzut, baina, bueno, ikerketan baldintzatuta bai, ez? Gaur egun eskola askok ez daude desberdinketan entre kompetentzia digital y teknologia. Hau da, eskola askok, inbertu behar diru asko, teknologia, ordenagiu, tableta, gauza askotan, lizentzia askotan, astu xatie, wifi-xa jartia, osare potentea bat jartia, berke hori dana tragaiteko. Orduan, nire ustez, gaur egungo egoera eskoletan da, zirakasliak. Zirakasliak ez diala konbentzia digitaletan ez dako ja euran konbentzia oso garatuta. Hontan, nina asko ingau natibo digitala hitzak. Inorrezta natibo digitala, inorrezta jaixo jakiten zela ebali ordenaiu bat da zela ebali modu kritiko-analitiko, seguru, etiko baten ordenaiua. Irakutzi inbixatia. Eta irakusteko lehenengo eta behin, ez bakarrik lehenengo eta behin, guraso irakasliak gaitu inbiako liake olako gaixetan, ez? Eta nik uste dut hor dagoela problemia. Eskotan emutitzu gula eskoliari pixu dana, baina guraso be gure arduria be badakula, ez? Honi ginez guraso, baina, bueno, bai, arduria be badakula, ez? Eta gizartia berak dako arduria, ez? Orduan, ni beti jartzen dut adibide igual, azuke garbigailu bat erosten duzunean, manualan zabaleria oso oso sendua da. Zu mobil bat, edo tablet bat erosten duzunean, manualak edo ez dau, edo oso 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 fina da. Orduan, inozek ez duzu irakutzi, iten du
dakigu iten gauza oso zehatzak eta gure helburutarako. Baina hortik, konbentzia digitalari dagokizunez, ba, nik esango neke ez gaiela konbentzia digitalak. Ez dakit horrekin erantzun da gaketan da, baina, bueno, bestela, lasek, kafe batekin soluzionen leke dana. Ziur bai, ez hori proposamen hona da, itziar. Beste galdera bat irakurriko dizut, bale? Galdetzen digute ea kompetentzia digitalen garapena ea nola mailakatu daiteken etapa desberdinetan. Hau da, zer lehen hezkuntzan, zer bigarren hezkuntzan eta zer unibertsitate mailan. Zein da zure iritzia honi buruz? Bai. Bueno, hor zehaztu biako eke lehenengo eta behin, ez? Zeintzu dian helburuak maila bakoitzean, ez? Horren arabera bai izenik izango nekena, bai igual aurrezkuntzatik hasi eta izango litzake maila oso bajua, eta bideratuko neke mailaz maila, ez? Ba, lehen hezkuntzan maila baju ertaina, baina bai unibertsitateak eskaini beharko leke mailaik eta altuena. Beti be beste unibertsitateak edo lanbide heziketak, gutxi esan, eskaini beharko leke mailarik eta gorena. Beti be jakina gure ikasleak nondi datozen eta zein maila dako. Hau da, baliatu beharko leke ibilbide bat euran formakuntza progresingoa albideketako, ez? Zela, zein dan, ba ez da, o, esan duten bura, ez? Bakoitzak bere testu ingurura moldatu biako lekin gauza da. Azkenien hori oso persona da, eskola, ikastetxe, zentro bakoitzak bere kultura digitala dako, eta nik uste dut zeintzuk bertako langile komunitate gurasoak zehazketia baino, ez? Nik uste dut bai pauta batzuk maila horreitan esan dute mura txikirik handira joango nintzake eta unibertsitateak eskainiako leke gorenena, ez? Unibertsitatea beti izan hori izan da ikasketa maila gorena. Orduan ez dakit horrekin bere erantzun da gaketan da. Suponiendo sin egin dauen galeria, así que... Este conforme gatu da. Ez bada erantzun da geratu, foruak irekita jarraitzen du, beraz galdera berriz ere egin dezake, beste zehaztasun batekin. Baina bitartean aurrera jarraituko dugu, ze hainbat galdera dauzkazu erantzuteko itziar. Beste bat irakurriko dizut. Dipcom edu eta Dipcom orokorraren arteko diferentzia bi hitzetan esanko dizugu diguzu? Bai, Dipcom edu da, oza, Dipcom da iritar guztiendako konbentzia digitalan garapenerako markoa. Iritar guztiak. Izan, ume, gazte, oza, ume aur, gazte, heldu, zahar, edo zein. Eta txitzko medua dau zentrauta eskuntzan. Ados, orduan, horrek hartu biako leke dimensioa, irakasle ikasle dimensioa. Bale, aurrera jarraitzen dut, ze ba dauze, ondion gehiago. Beste bat, igual orokorragoa, ze markoaren buruz beste batzuk bezartzen jarraitzen dute, baina galdera orokor bat galdetzen dute. Ea zer esango zenioketen zuk teknologia gerara ekartzeko beldur diren irakaslei? Nik zela animoko negien pertsona horrek. Hua! A ber, lehenik eta behin, ez? Jakin beharko neke zein dan bihurra, ez? Baina, azken lan ditzen topo garien bihurren eta ikua da, adibidez, zein dan edadik egokizina teknologiakin azteko, ez? Eta nik beti izate dozte, badau, edade egokirik, ez? Hoi izango ditzake berdinak galdeketia, ze edade da egokizena irakurten eta idazten azteko, ez? Ba, ume bakoitzak, pertsona bakoitzak bere prozesua dago, ba, teknologiekin berdin, ez, eta azken finean behar zer urtekin ez, telebista aurrian egoten dira, gura bez, eta hori ja teknologia da. Orduan, bihurra dako norri, pitinka, ba, erakutsi azpan, eta nik uste dut hortan, ez bakarrik ikastetxe unibertsitateak, hezkuntza ez formalak eta informalak be, zeregin asko dakola, ez, eta nik uste dut kolaborategiak, horretan lagundu lehikiela, ez? Gertutasun horretan ikustia zele egin lezkin gauza beste eragatera eta modu seguru batean.
Agian, bueno, horrekin erlazionatuta be bai aipatzen dute kompetentzia digital hoietan ere noski unibertsitateko irakasleok ere ondo formatuta eta kompetente izan beharko ginatekeela, beraz ia baieztapen bada hori, ez da galdera bada, baina bueno, erantzuna neuk ere eman aldiot horri. Eta beste galdera bat egiten digute Itziar, ea ez aldagoen alfabetizazio digitalerako minimo bat. Zein da zure iritzia? Fua, ba beste alfabetizazio numerikorako eta danak dauzen mura, ez? Minimoak danok esarri biako eke, ez? Danok esautu biako eke, hasi eskeo, ba, ze dauen ordenai baten atzian, ez? Hori da importantena, ordenai bat, ez? Gure tesatia, gaiu baten atzian, ez? Ulertzia, zer zela funtzionen dauen gaiua eta ze logikakin funtzionen dauen eta behin hori ulertutan ikustu eta askoz bezan murra izango litzakela beste dana, ez? Guztia zela topein dan informazioa, nondik eta noa faten dan, zarian zela funtzionen dauen, porque guri isa emunda emutxako internet. Eta ni seguru nago galdetu eskedo zelan internet, definizioen euneko lau eta marrak ez diakela zuzenek izango, ez? Ordan, alfabetizazio mediatiko digitala oso lotuta dago konbentzia digitalak. Itziar Markoarekin erlazionatutako beste galdera bat, uste dut, galdetu nahi dutela, ea ze berme dugun, Marko honek ea ze iraupen duen, ez? Bizitzan zehar, gaur egungo aldaketa guztien abiadura kontutan hartuta, noiz arte izango ote da baliagarri ditko medu hau? Bueno, ditko makin pasau da, ez? 2013an sortu zen eta bi urtetik behin modifikazio berriak egon dira, ez? Mailaketa aldetik, behar definizioak, nik uste dut gauza bizixa dela, ez? Gauza bizixa da, ze komentza digitala be aldaketan doian eginen. Eta gauza berriak sortuko dira bizar, eta ordan, gaur egungo gizartia edo pertsonia izan biakoa gaitua teke zer al cambio, ez? Osea, teke estar preparado pa al cambio, ez? Eta izan bida eukibida prestutasun bat jakiteko tortexako norri aurre egiten, ez? Nik uste dut horti familia politakera. Zin iraupen dakon? Ikusti dut bakoitzak mutia gure etxona, ez? Hortik fango litzake, zatik ez lan bati ikastetxe bakoitzean, eta gero ba, lau urte, eta gero ikusi zer indefinibleken zer ez, eta bakoitzak bere era ekarri, ez? Azkenean bakoitzak ikusten dago nora arte funtzen ditxoen, eta nora arte beti likien bere zera eskakizunak edo bere biharrak. Oso ondo, Itziar, azkenengo galdera bat botako dizut, oraindik denboraz gauzeta. Galdetzen dute, ea aipatu dituzun sei maila horiek nola erlazionatzen diren ditko meduren sei arloekin? Sei maila horrek, konbentzia bakoitzak, hori gaur ez dut azaldu, baina konbentzia bakoitza sei maila desberdinetan banaketan da. Orduan, gure esan, zu hartzen duzu, 22 horritako bat, eta bakoitza zen maila eta ezberdinetan, eta zu ditzko medua hartu ezkeo, hor dau definiuta, maila bakoitzian, zeintzuk izango liaken adierazliak, ez? Definizio lau burtso bat dau, eta hor definizio dutzu, zer maila bakoitzeako, zer dan gai pertsona, oza, zertarako izamiako litzakeen gai pertsonia. Nik uste hori aurrera, oza, gaur hau izan da, zertzela da ola, oso gainetik, baina honek emoten daula beste webinar edo beste nuk edo beste kurso bat erago, eta nio iprest azalketako. Ba, mi esker Itziar. Honekin bai luzatu nahiko nauke gonbidapena norbaitek ba, sakontasun gehiagoko beste hitzaldi, zugunduzun bezala, webinar, saio, mintegi nahi izango balu, txata du bertan eskari hori egiteko. Baina bestela, gure aldetik, ba, eskerrik asko ematea nahiko nuke alde batetik Itziarri, baina baita presente egon zareten guztioi eta egin dituzuen galderen gatik.
Egun batzutan jasoko duzu gaurko saioaren grabazioa, bai galdera eta erantzunen tarte honekin baita. Eta amaitzeko, gonbidatu nahiko zintuzketet, kolaborategiak antolatzen dituen beste ekintza batzutan parte hartzera, eta adibidez, bertan izango ditugu baita topaketa batzuk. Gure hurrengo topaketa urtarriaren 10ean izango da. Eta erantzun nahi dugun galdera, ero gai izpide duguna izango da gizarte digital honetan parte hartzeari buruz, ez? Nola egin dezakegun parte hartze hori gaur egungo gizarte digitalean. Horretarako, Imanol Lasa, Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramailea eta gobernantza diputatua izango dugu, Eskoriatzan bertan izango da saioa, arratsaldeko 6etan. Beraz, etortzea nahi izan nahi badezue, txatetik idatz diezagukezue eta bestela webinar honetarako bidali dizuegun gonbidapenera idatzita baita izene batea egin al izango duzue. Nire aldetik beraz, besterik ez, ez dakit Itziarrek zerbait esan nahi duen. Esan, ez, bueno, bat ematek dudak edo nerekin berbaitia o kolaborateiko beste kiden batekin berbaitia gurako galeke, ba, hoxe ez, kolaborateiko imeia beba dago aurkezpena azkenengo diapositiban, eta lasai asko idazti dago, edo Twitterretik galeria bat itia gure lima dago, edo ni, oza, pospozik, hoxe, kafe baten bueltan, debatireko, ez? Azkenean hau bakoitza bere ikuspuntu dago eta danona da zilegi, ez? Orduan, ni preste berbaiteko edo zeinekin. Eta eskerrik asko danoi, zuen denbora hortik webinarre honetara aurkeztu izanatik. Ba, besterik ez beraz, hor geratzen da gonbidapena eta baita agurra. Mi esker danoi eta hurrengora arte.